eskola kontseiluaren deialdia eskatzeko. Eta gaur tamalez, ekin eskatzera etorri gara. Maiatzaren 29an izan zen Udal Eskola Kontseiluaren azkeneko bilera. Eta orduan, urrengo deialdia ikasturtuaren hasieran izango zela erabaki zen. Ia urte erdi pasada geroztik. Eta bi aldiz erreklamatu dugu bilera erantzunei gaur. Bitartean, Uztailan, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak Lasarteko eskolako egoerari buruzko txosten objektiboa bidali zuen eskolako kontseilura eta herriko eskoletara. Hemen dago txostena. Txosten horrek Lasarte Oriako eskolaren historia kontatzen du eta sendo azaltzen du gaur egungo desoreka. La familia